Asko entzeratu dugu eta ikasi ere. Arreta zentzun eta esan. Etxe desberdinak daude, non sukaldariak janaria prestatzen daude. Bitartean, etxeen ondoan, etxeak egiteko azalak prestatzen daude. Zenarari esan behar diot beste bikote baten azala behar dugula. Eta handik gertu, jantziak egiten bazeuden beste jostun batzuk. Eta nik semearen txako egiten ari zalet. Ze gustatzen nire soineko berria. Herriztatik gertu dauden baso batzuen zuhaizketan, emakume batzuk frutak biltzen zeuden. Ez oso urrun dagoenko basuloan, Baniko lehenik aurreko arteko bizortean agertzen dago. eizatzera joateko beharrezko tresnak prestatu behar dira. Laguanak zorroztu ditut eta baita lantzak ere, nire ezin guztien puntez zorroztu denago. Urrutiko baso batean, gizonak eizatzen zeuden. Ondo da muskuretik joan eta motakadun nire lantza. Eta nikitatean nuzeak botako izkio. Nik ere bai nuzeak botako izkio. Eta baita lantzak ere. Behin animalia hilda, herrizkara eraman behar dute. Zenbat izaten du bizonte honek erriara. Eizatu eta herrizkara eraman ondoren, animalia garbitu behar da. Zer mantzarman du bizonte. Zelako kidatza. Eizat